Bidasoa Halterofilia taldeak txapelketa pare bat antolatu ditu ekaina hontarako eta horren berri edukitzeko Irungo Urantzu frontoira hurbildu gara, hain zuzen ere bertako kide diren Ruben Lago eta Oier Egiazabalekin solastatzera. Zer moduz bikote? Oso no. Oso ondo bai. Arratsaldeon. Bueno, aipatuko dugu, ez? Txapelketa pare bat antolatu dituzuela ekainerako. Baina lehenik eta bain aipatu nahi nizuen zuek Bidasoa Halterofilia taldeko kide bezala, noiztik zaudeten hemen halterofilia praktikatzen? Ni 2020an uste da nintzela, momentu hortan igual 21, esan nintzeke? 21. 21. 21an hasi nintzen, ni momentu hortan uste eta 10 kide ginela bakarrik. Eta Oier... Bai, pixka lehenago, hasi nintzen ni. Baina bai, gutxi gora bera 10 ginen edo, baina orain lana eginez 50 bat gara. Así que oso ondo, hortaz, bai. 50 urte baino gehiago ditu klub honek eta pensatzen dut hasieran klub txiki, talde txiki bat zela, ez kirola ere agian etzelako hain ezaguna, baina poliki-poliki urten poderioz ikusi da, geroz eta handiagoa zaretela, eta azken urteetan ez dakit, ez, badirudi orain 50 zaretela aipatu duzue, gora egin duela kirol honek, ez dakit horrela nabaritzen duzuen, jende gehiago hurbiltzen dela zuengana kirola probatzera eta gelditzen dela, edo ez dakit hori nola ikuste duzuen. Bai, ni uste, crossfitak influentzia asko izan dela hontan, ze crossfiten arlo handi bat da halterofilia, eta ni uste jendeak probatu ondoren, crossfiten halterofilia probatu ondoren, onera gertu hartu dela, ez dakit, Oier. Esango nuke, orain dela urte asko crossfita egon baino lehen, bai bazegoela, talde gehiago Gipuzkoan, dela jende gehiago egiten halterofilia, baina gutxi pixkanaka juntzen geisten, baina gero crossfitarekin hasi dira egiten halterofiliako mugimendua crossfiten, eta hori ikusi dute batzuk, hau gustatzen zait, igual beste gauzak ez zaizkit asko gustatzen, eta pixkanaka joan dira hemen etortzen teknika hobetzeko, eta pixkanaka joan dira hau gehiago gustatzen. Eta honaino, horrengo ondo. Ederki aipatu duzu ez, crossfitak ere izan duela ez, gorakada bat eta horrek ere lagundu dizuela. Aipatuko dugu, denen burutan dago ez, halterofilia nolakoa den, joko olimpikoetan ez, ikusten da batez ere horrelako modalitate bat, eta lehen gauza etortzen dela burura edo indarra lantzen dela da, baina gauza gehiago ere landuko dira ez, kirol honetan zer da edo gehien lantzen dena edo gorputzaren zehatal, zer da, ze mugimendu edo lantzen dira. Ni uste indarrak arlo ezberdina dazkala lantzeko, eta horietako arlo bat potentzia da, indarra baina azkar aplikatuta, eta zentzu hortan halterofilian potentzia hori lantze du gehiena. Hortaz aparte, ekilibrioa, indar puroa ere bai, digamos. Abiada ere bai. Abiadura, eta gero ere bai, orekan eta teknika gainenez oso garrantzitsua da, guk adibidez hartzen badugu ze kirolan egiten den indar handiena, powerliften. Powerlift bat hartzen badugu eta egiten badugu halterofilia, ez zaio ondo, ez du oso ondo egingo. Berez, egingo duguna da guk indarra asko egin, entrenatzeko dugu, landuko dugu hori, batez ere hanketan, eta beti pentsatzen teknika lehenengo gauza da. Adibidez, egiten duguna da lehenengo egiten duguna beroketa eta hori guztia, eta gero teknika. Teknika oso garrantzitsua da, eta pixkanaka joan gara lantzen, gero egin dugula beste indarra lantzeko egiten ditugun ariketak, pixkat prioritatea ematen teknikari lehenengo. Hau da, azte ganean halterofilian, lehenengo urtia praktikamente presatzen dugu teknika ikasten. Egia, nik uste, teknika ikasterena ez dela inoiz azten, ez? Ez da inoiz bukatzen, ez. 6 urtean dioa eta berri garretu dugu dira. Nire ari naiz egiten entrenatzaile bezala, eta beti dago zerbait, hobetzeko beti dago zerbait, eta hemen ari zera aldakak pixkat lehenago altxatzen, gero besteat egiten du, ez du ondo oinak mugitzen, eta beti dago zerbait. Baina barkatzen daia komentario, nahiko pontilloso da horrekin, gustatzen zaio teknika oso ondo lantzia.
Hori ere garrantzitsua izanen da, lesioak eta ekiditeko, ez? Alde batetik edo arrazoi bat izan daiteke hori, ez? Bai. Osea, berez, daukagu, osea, ematen du, baina askoz lesio gutxiago ematen dira alterofilian. Berez, egiten duzuenean, mugimendu bat, gaizkitin baduzu, barra aurrera geratuko da, edo atzera. Eta aurrera geratzen bada, uste duzu erortzen da, eta atzean berdina. Berez, ez zaizu ezer gertatuko, beti, osea, gaizki egiten baduzu, errore horik egingo dula, osea, zuk babesteko. Ederki, aipatu dugu ez, pixkat nola den zuen egunerokotasuna, edo, zuen saioak eta nola izaten diren, gutxi gora bera. Aipatuko, edo galdetu nahi nizuen ere, nola antolatzen duzuen ikasturtea, ze txapelketetan parte hartzen duzuen, bereziki aurten nola joan den, zer egin duzuen, ze maitzak lortu dituzuen, edo, non aritu zareten pixkatola jardunean. Egiten duguna da, alterofilia pixkat arraroa da honetan, egiten duguna da, lehenengo Federazio Internazionala jartzen ditu haien txapelketak. Beraz, Europarrak egiten du, bale, gutxi gora bera hilabete bat lehenago, berak egiten du, Europarrak. Gero, Espainialak, berdina. Hilabete bat lehenago, bereak, eta Euskadikoak eta Gipuzkoak. Eta hori egiten dugu guk txapelketa gehienak. Gero ere bai, klasifikatzen bani magara eta gero selekzioan juten baldin magara, dekagu Euskadikoak egiten dituguna, adibidez maiatzan eukiko ditugu pare bat Gipuzkoako selekzioan Euskadiko kanpeonatu absolututan, eta horrela pixkanaka, juten gara, adibidez, taldeko, federazio txapelketan geratu ginen nesketan eta mutietan bigarrenak Gipuzkoakin, eta Gipuzkoako talde txapelketan geratu ginen bigarrenak mutietan eta hirugarrenak nesketan uste dut. Ez da aztu behar ere, lehiaketa pila daudela urtean zehar, eta bai, lehiatu nahi duen entzat, lehiaketantzako grino idakaten entzako, baita ere masterentzako, 35 urtetik aurrea badaude ere bai lehiaketa batzuk espezifikoak, bai 35 urtetik gora, 40 gora, eta bidez hemen badakagu alteron ibiltzean 62 urteko gizon bat, baina mundu mailan oso ondo dabilela, adin horietan nahi da jende gutxi dagoela, eta mundu mailan oso ondo dabil. Eta 17 urtetik aspira usteet, badaude teknikako lehiaketak bai. 13 urte azpitik, badaude teknika, adibidez, umeekin ez gera alduzun pixo gehien altzatzen eta hala, eta horrela. Egiten duguna da teknika landu, eta horrela egiten dugu txapelketetan, adibidez, baina ume bat, eta ez dugu, bale. Entrenatzaileak esaten du, 10 kilo altzatuko ditugu, eta izango ditugu hainbat epaile, zerotik 10era jartzen dutela notak ze moduz altzatzen duen. Gero ja 13 urtetik aurrera, direla txapelketak ea zeinek altzatzen duen pixo gehiena, baina ere bai dago arlo hori teknika lantzeko. Ederki, zuek aipatu duzuez, taldeka ere aritzen zaretela, badirudi edo ez gure irudimenean egoten alda, pentsamendu hori alterofilia bakarkako kirola edo badela, baina taldeka ere lehiatzen zate, eta pentsatzen dut hori ere garrantzitsua izanen dela, hemen entrenatzen edo saioak egiten ari zaretenean ere pixkat talde sentimendu hori edo ez, edukitzeko ez? Agian ez talde txapelketarekin, baina bai, nola bakoitzak egiten duen, beti beraren aurka egiten duen altxatu eta pixkat txapelketa beti nahi duela hobetu bere marka, beti dago kidetasun bat besteekin nahi dutela besteak ia, bera baino gehiago altxatzea. Beti nahi dugu besteak hobetzea eta besteak gehiago altxatzea, eta oso giro ona dago. Baina, kompetizio horiek, lehiaketa horiek ola taldekuak, izatean normalian, uste 6 lehiakide daudela, 5 lehiakide sexu bakoitzeko, eta denen pixuak gehitzen dira, eta hori talde bezala da orkestezun pixua demagun. Imaginau, denak 5 kide geha, eta 5ak 1 kilo altzatzen ditugu ariketa batean.
ariketa hortan, 500 kilokin aurkeztegea. Eta orduan beste taldeen kontra lehiatzeko. Gauza da alterofilean, hiru saiakera bakarrik dazkaula. Hau da, 3 aldiz bakarrik altzatu dezakegu pixua, mugimendu bakoitzean, 2 mugimendu dazkau, orduan guztiz 6 saiakera. Zertatzea, beste batzuen kontra, hau da, zu bakarrik zaudenean, eta izu hainbeste inporta zenbat faiatzezun, o zenbat, claro, taldean zaudenean, ezin zuen beste faiatu. Orduan normalean pixu gutxi gokiratetzea, eta estrategia maila handiagoa irutzea dela. Orduan taldekuak niretzat oso kompetizio politiak izaten dira. Bertzela aipatu duzu ere, interesgarria dena da, bakoitzak bere buruaren kontra ere lehiatzen duela egunerokoan, ez? Txapelketatik aparte ere, geroz eta gehiago betzeko edo, azkenean zure buruaren kontra ere ari zara, eta hori, izaten alda presio bat, baina izaten alda lagungarria ere, edo, ez dakit nola izaten den hori gero bakoitzak ere eramanen du, ez? Bere modura. Gauza da, alterofilian beti dela, altxatzen duzu pixu hau edo ez duzu altzatzen. Beti dago, egun txarrean, adibidez, egun kilo altzatzen badituzu egun on batean, igual egun txar batean, 80 ez dituzu altzatzen, eta, no valgo pana, horrela hasten zara pentsatzen, baina beste batzutan ere bai, altzatzen duzu, zu uste zenuna, baina pixka gehiago, eta beti dago oreka hori, batzutan ona, batzutan txarra, baina objektibo izan da oso kirol arraroa eta batzutan ondo egiten duena guretzat. Askotan, uste onera etortzean denak motxila batekin etortzeala kanpotik. Eta motxila hori ez batzea gai askotan kanpon usteko, emate du, normalian altxatzezun pixu hori, etzela gai altxatzeko, eta esatezu, hau ez da posible da. Baina, bestetan, motxila hori derrepente normalia baino harinagoa da, eta esatezu, ostras, barra ere harinagoa sentitzen, ostras, normaleko pixua harina iruditzen venga, gehiago sartuko dio, eta batean, egun normal batean, hemen entrenatzen, kriston pixu altxatuen. Vale, perfecto. Gero batea, zaite kompetizioa pixu horrekin, oia, ez hori, ja. Pixkat, alderdi hori ere ez, landu behar da, edo, jakitea ez, batzutan badirela egun txarrak, egun onak, ez? Eta hori, eta gainera, guk egiten duguna da, pixkat eromena, baina, altxatzen dugu aldugun pixu gehiena buru gainean, eta hor barruan, hor behan sartzen gara. Berez, jugun berezera, ja, mentalidade batekin oso, inkonstientea, batzutan. Batzuntzat zailagoa da, asko pitzatzen duenean bera jeistea, baina beste batzutzat oso ondo, oso ona izango da. Ederki, aipatu dituzu zenbait txapelketa eta zuek ere, zuen propioak ere antolatzen dituzu eta hasieran aipatu dugun bezala, ekainean horietako bik edo ospatuko dira, ez? Antolatu dituzue. Ekainean bi desberdin bat, Irungo besten barrenean egonen dena eta bertzea master mailan edo, ez? Lehiatuko direnak. Nola izanen dira? Esplikatu pixka bat eta bertzea nola izanen diren? Txapelketak egiten duguna da egun batean, edo arratsaldez, edo goizez, eta egiten duguna da partaideak tandetan zailkatu, eta hor egiten duguna da bakoitzak altxatzen du, Rubenek esan duen bezala, 3 saiakera abiadan eta 3 saiakera altxatze bultzatzean, eta gero haien batura egiteko puntuazioa, eta egiten duguna da, berez, adibidez, ingo ditugu ekainean, bai Euskadi Master egiten duguna, eta bestea Trofeo San Marcial egiten duguna. Eta berez, egingo duguna da, biak batera egin, tanda bereetan izango dira batzuk Trofeo San Marcialekoak, beste batzuk Euskadi Masterkoak, eta beste batzutan biak elkarriz. Zane uste gaina, kompetizio honek politia dakana da, hori San Marcialetan berta nospatzen dela. Orduan, aukerak azuko hori kompetizioa egiteko, eta normalian gero arratzaldean ja, denak elkarrekin zerbait hartzeko, oparran atetzeko, ja bintzat, San Marcialetako giro hortan zaude. Eta pixkat horren barrenean ere sartzen da ez, kirola praktikatzea, eta, kasu honetan ere horrelako kirol ez zain ezagun bat ere sustatzea, ez? Aukera ematen du horretarako. Nahi gertatzen zaite ez, kuadrian eta komentatzetenean, aizu, jakitzazue kompetizioak atela egun honetan, nahi duenak pasa, gratis da honet hortzia, ez da bateko ostatzen, baina jakitzazue. Eta normalean, jendeak ezagutzen duena, da subida San Marcial korrika, o bidasoako partiduak, eta egia,
Alterofilia nire ustez, pixkat alde batian gelditu dela gizartean, irungo gizarte hortan. Gehiago gustatuko ustea nahi behintzat, irungo gizarteak hau esautzia eta gehiago honea etortzia. Eta ez bakarrik, gure kilora delako, eta ere bai, ozio bat emateko jendari, ez dela, pues, bueno, ez dakat ezer en kontra de beber. Baina gauza da, pues, beste ozio bat ematea gazteriari ere bai, etortzea eta hor kirola egiteko, beti ondo dago. Izango da ekainak 27an, egun guztia izango da, hemen frontoi orantzunen. Doainik da, etortzea eta ikustea, eta gonbidatzen du guztiak etortzeko. Horrek ere lagunduko du, ez? Agian norbait pasatzen baldin bada eta ikusten baldin badu zer egiten duzuen, agian piztuko zaio, ez? Gogo hori probatzeko edo bueno, ikusteko eta zergatik ez, erran dugun bezala, ez? Probatu eta hemen gelditzeko horretarako baliagarria ere izaten alda, ez? Pixkat erakustea hori eta sarrera libre hori ere edukitzea, jendea hurbiltzeko eta zergatik ez handitzeko, ez? Bai, alde batetik hori, bai, gustatuko ez dago, jendeak ezautzea pixkat